Gure leloa mendi elkartasunean bide da. Horixe lelo horrexekin hasi ginen egin dela 20 urte. Eta ez da modan dagoen hitza. Uste dute glamurra galdua duela eta ez da harritzeko, ez beste ikono moderno hauek, ez, influencer eta famatu eta abar hauek justo kontrakoa sustatzen dute, ez? Hau beti egin zaitez aberaz, guapo eta famatu lanik egin gabe, ez? Eta bueno, nik uste dut errealitate horrek ez dula existitzen, ez? Azken baten nik uste dut edozein jarduera duintasunez egin nahi badugu behintzat, horrek lana eskatzen du, konpromisu eskatzen du, esfortzu eskatzen du, disiplina bat, ardura bat, nik uste dut ezaugarri horiek ezinbestekoak direla, ez? Eta baita elkartasuna. Horregatik, nik gaur, bihotz eskertu nahi nituen guztiak, ez? Zorionak eta segi alaxez, fundazioan atleti bintzat beharko zaitu egu, etorkizunean ere. Eskerrik asko.